Uda garaia bukatzen ari da, eta idea ona izaten da garai hontan, edo guain arte, pila kargatzen jotia. Pila kargatzen zertako, bizitzai aurre ez osango, bizitza bizitzeko indar gehiagoketako. Zure basua betiago eukitzeko pakia, lasaitasunaz, maitasunaz, egonkortasunaz, ugaritasunaz, zeo hartzen bali maza, barruan dakazuna bakarra bizi zenezake. Hori garrantzitsua da, zuk barruan dakazuna bakarra bizi zenezake, alegia. Barruan arduratu baza egun hoitan edo aprobetxatu ze udara bukatzea dihu, eta ja negua dator, eta Euskal Herria oso berdia da, baina horren prezioa gizu zein den, eurila eta bar. Gustatzen bazaizu, perfecto, Ez da bat ona eta bestia txarra, baina bakizu zer don, bakizu zer datorren gutxi gora bera. Proposamena da, barruan dakazun oi bakarra bizi zenezake, ordun barrua elikatu. Nola, zuk alaitasuna baldin bazu barruan, ohartzen baza, bizitza bere erritmoa daka, telebistak bere erritmoa daka, gauza gertatu iten dira, baina zuk barruan alaitasuna bazu, alaitasunan begitatik ikusiko zu. Edo alaiago ikusiko zu. Zertik, barruan alaitasuna zulako. Barruan beste zehose baldin bazu, beste zehose hortatik biziko zu. Zeinen ardura da, eta hori bakarra da, zeinen ardura da barruan ze euki norbeana. Etzu nahiko kanpotik ematia norbaitek. Nere ardura da, nere barruan zer dakaten. Nere ardura da, nere barruan dakaten hortaz, ohartzia, onartzia, lantzia, garatzia, gainditzia, edo barkatzia, edo hori norbe ardura da. Eta udarak aukera bikaina eskaintzen du ontako, zertako, barruoi kargatzeko, elikatzeko, tope, ez do mugik, energia da, ez do mugik ontan. Tope elikatu, zertako, zure egunerokua atseginagoa izateko, zure ingurukukin zehorre atseginagoa izateko, zure ingurukuk zurekin atseginagoa izateko, zertik? Zu zertan enfokatzen zan, hoi amplifikatzen zaizu. Placeboa deitu nahizun bezala. Beti arrazoia eukiko zu. Eta zutzat egilea izango da. Zu enfokatzen baza iluntasunin, zutzat iluntasuna haunditu ingo da, ikusingo zu, nabarmendu ingo zaizu, puntu ezberdinetatik etorriko zaizu. Zer dela eta, sortan enfokatzen aizalako, bitartin argitasunin enfokatzen baza, egon zaitezke gela ilun batin, ez du inporta, lehenengo argiz bilatzek, harrapatu ingo zu. Eta, beste bat, poliki jongo za elikatzen, eta ze horre jongo za argiz betetzen. Edo hobesanta, ohartzen argiz betia zaudela. Aprobetxatu. Pila kargaina bat juzu, mantendu. Ze hoi erreza da. Ja behin, lortu zunin egoeroi, mantentzia erreza da. Eta, erdi kargatua edo bat zaude, oandikan ez bat zaudera bat, aprobetxatu, tope, zure indar guzia jarri zure barrura erneotea, elikatzea. Eta ikusiko zuk zenbat postuko zan. Animo.